gaude hemen zuekin batera egoteaz. Hemen, Donostian, udaletxeak dirudunen eta eskaparate hiri bilakatu nahi duen Euskal Herriko txoko honetan. Zuokin, gazteokin eta beti gazteokin. Euskal Herriaren etorkizuna zareten subjektu errebelde eta eraldatzaileekin. Bildu, gazteen zerbitzura egon nahi duen lanabesa izan nahi du. Gazteen aldarrikapenak herri mugimendutik, elkarlanean, instituzioetara eramango dituen indar bilgunea. Izan ere, Bildu hautagai gaztez ere osatutako koalizioa da. Gazte konprometitu eta anitzez osatutako koalizioa. Beste alderdiek esan aldezakete berdina, ezinbestekoa ikusi dugu Donostian, egunez egun borroka eta sorkuntzan, lanean dirauten gaztei hitza ematean. Agintarik inposatzen dizkiguten edukiak ikastera behartua gaude. Hau da, eduki arrotzak. Eduki arrotzak nazionalki eta eduki arrotzak politiko eta ekonomikoki. Guk gure herriari buruz ikasi nahi dugu, Donostiaz, Euskal Herriaz eta etorkizuneko Euskal Herria gorriaz. Ikasketa prozesu hau jarrera kritikoarekin egin nahi dugun arren ez dugu horretarako aukerarik. Eta haien ukazioak, naiz haien debekuak, haien indarrak ez dira izango, inoiz neutralizatuak. Oain 10 urte sortu zen Groseko Gazte Asanblada, batez ere naizulako auzoan zeuden arazoak identifikatu gazteanak eta horiei soluzio bat eman. Eta horrela erabaki izan, hainbat gaztiak asko zeudela baina ez ziala biltzen, proiektuak aurrera emateko leku bat behartzala eta horrela erabaki izan Kortxoenea gaztetxea okupatzea. Esan bezala, oain kainan 26an urte bete inbar deu, eta esan barra dago geroztikan Gazte Asanbladak sekulako indarra hartu dula, berez mugitzen zian, baina igual biltzen ez zian gazteak biltzen direlako, eta horrela lortu degulako indar bat lehen ez genekala. Esan barra dago guk gure proiektua ikusten degula herritikan sortutako eta herriarentzako, horregatik lan egiten dugu asamblearioki eta denek hartzen ditugu erabakiak, eta horretan uste dugu Bildurekin bat gatozela ez, bi proiektua gehalako herritik sortuak eta herriarentzako, eta bestetikan ere baita ikusten duguna da, oain ibili dala denak partido guztiak behaien botuak irabazi nahian dezakitzer, programan bere gu bezalako, Kortxoenea bezalako gune askea kontuan hartzen ditun bakarra Bildu dela, eta importantea ikusten dugu hau, importantea ikusten dugun bezala herriaren iritzia kontuan hartzea, ez? Herritikan, nahizatea herriak hartzea erabakiak, eta besterik gabe hori, importantea ikusten dugula eta denei deitzen dizuegu herri mugimendura biltzeko. Libre antolatzeko aukera gurean, gazteok behar dugu leku bat askea, bertan eraikitzeko gure izatea, naiz horrek eskatzen duen lanatan ekea, hortako sekretua da antolatzea, hortako sekretua da antolatzea. Odon buru duen udalak bertako gazteen beharrak asetzeko eginkizuna izan arren, ez gaituzte kontuan bultzatzen duten hiri eredu turistiko, elitista eta espainolista honetan. Honela, gazteak haien gisakoak izatera bultzatu nahi gaituzte, kontsumismora eta pasibotasunera kondenatu. Baina gu ez dira holakoak. Bagera makina bat individualismoan erortzen ari den gazteriarengan kolektibo izaera berreskuratzeko saiakeran gabiltzanak. Aldiz, martxan jarritako proiektu eta iniziatibak une oro udalaren aldetik oztopatuak zaizkigu. Ekintza guztiei traba eta zaitasuna jarri. Azkenik ezin dugu ahaztu gazte independentiston aurka jasandako errepresio bortitza. Donostian askatasunaren eta oinarrizko eskubideen aldeko borrokan antolatu eta lanerako konpromezua erakutsitako gazteak behin eta berriz izan dira kolpatuak. Guzti honen aurrean, udalaren aldetik gazte honitza errespetatzea eta gure iniziatibak bultzatzearen beharra nabarmentzen dugu. Dagozkigun erabakietan parte hartzea ahalbideratu eta gazteon eskubideak bermatuak izan daitezen. Horregatik, egoera honetaz nazkaturik sakoneko aldaketa eskatzen dugu. Donostian etxebizitza eta lan duina bermatu, feminismoa bultzatu, ama lurrarekiko errespetuz jardun, askatasunerako urratsak eman, politika ezkertiarra martxan jarri, hiria, gaztetxez eta kaleak kuadrilla aktiboz beteko dituen eredu, herrikoi eta euskalduna ekarriko dituen aldaketa eskatzen dugu.
Donostiako gazteak ez du situazio eharra, gure ametxen zanpatzailea bihurtu da kalbo xarra. Igande hontan bildu da gazte guztiok bozka bakarra, udaletxean egongo bada gazteriaren indarra, udaletxean egongo bada gazteriaren indarra. Euskal gazteak badu 11, esitrabata problema, ez dakizen bat sufritu duen, urte luzetan barrena. Gure botoa, gazte botoak, izan behar du bildurena. Gure amorrua bideratzeko, botorik egokiena. Gure amorrua bideratzeko, botorik egokiena. Pasaten dugu zapalkuntza. Ez degulako etxe bizitza duin bat eskuratzeko aukerarik. Ez degulako gure ikasketak aurrera eramateko bermerik. Lan munduko ateak ixten dizkigutelako. Gune autogestionatuen aurka egiten dutelako. Euskaraz bizitzea ukatzen digutelako. Beraz, zapalkuntza zuzenean bizi dugun salbuespen egoera da. Gutako askoz ez dugu inoiz izan egoera normalizatu batean bozkatzeko aukera. Salbuespen egoeraren belaunaldia gara. Bozka eskubidea urratu zaigu, eta hori jasaten dugun errepresioaren beste arpegi bat da. Badakigu hauteskunde sistema bera ez dela legitimoa, baina kontziente gara gazteontzat erabakia bermatzeko gure bozka eta parte hartzea beharrezkoak direla. Gazteok gara gazteon arazoak ezagutzen ditugunak, baina instituzioetan ez dute gure ahotsik entzun nahi. Horregatik, gugatik erabakiak harrez ditzaten borrokatu egin behar dugu. Gu geuk erabaki nahi degulako. Eta garbi dago bildu egin behar garela. Bildu dela gazteoi hitza ukatzen digutenen aurrean dugun alternatiba. Maiatzaren 22tik aurrera, gure beharrak eta gure eskaerak udaletxera iristea nahi dugu. Botere guneak gazteon zerbitzura eta gazteon erabakietan oinarrituta egotea ezinbestekoa delako gu ere errealitate bat girelako Donostian. Euskal Herriak bezala, gazteok gure buruaren jabe izatea behar dugu. Horregatik, ezinbestekoa da gazte mugimenduen bidez, aktibo izatea eta lana eta borroka egitea. Gu guztion parte hartzea eta implikazioa behar da. Azken txampan sartuta gaude eta ezin zaigu bozka bat bera ere itsasoan galdu. Horregatik, azken olatu hartzeko unea da eta ezin diogu ihes egiten utzi. Bildu ditzagun Donostiako gazte guztion bozkak. Datozen 4 urtetako Donostia, gazteok bilduko gaituena izan dadin. Autogestionatutako guneen Donostia izan dadin. Jai herrikoien Donostia, Donostia Euskalduna. Gazteon etxe bizitza eskubidea bermatuko diguna. Gazteria parte hartzailea izango duen Donostia. Igandean, gazteon bozkak bildu behar ditugu. Papeleta hauek donostiar gazte guztiei heldu behar zaizkie. Klasean, etxean, plazan edo gaztetxean. Gure lana da, mezua eta papeletak denei zabaltzea, beraz, ekin lanari. Irabaziko dugu. Euskal Herriaren geroa geralako, beharrezko zaigun aldaketa politiko eta soziala ekarriko duen indarra geralako, hurrengo igandean, entzun dezatela gure oihua, bete ditzagun ilusioz eta kolorez hautestontziak. Bozkatu independentzia eta bozkatu bildu. Hori Euskal Herria askatuta!